Kaixo, Mutriku BHIko 3. mailako ikaslea gara eta STEM proiekturako maketa bat egin dugu arazo larri bat azaleratzeko. Aldaketa klimatikoari buruz ari gara eta konkretuki gaur egungo energia kontsumo izugarriak arengan duen eraginari buruz. Gainera, arazo honek ez digu izaki bakarrik eragiten. Kontuan hartu behar dugu ez garela planeta honetan bizi garen izaki bakarrak. Proiektua bi zatitan banatu dugu. Alde batetik, kutsadura sortzen duten energia iturri desberdinei ikusgarritasuna eman nahi diegu, gaur egungo egoera erakutziz. Hori adierazteko, errekuntza bat egin eta pila bat sortu dugu. Gainera, eremu industriala eraiki dugu fabrika eta zentral nuklearrarekin. Dena grisez margotu dugu, kutsatutako ingurunearen itxura emateko. Bestaldetik, jada erabiltzen diren energia iturri berriztagarriak eraiki ditugu. Eguzki energia, energia hidraulikoa, haize energia eta abar. Eguzki energia eguzki plakekin lortu dugu. Energia hidraulikoa berriz ur errotarekin. Eta haize energia haize errotarekin. Horrez gain, teknologiari lotuta, espeka eszentrikoak eta engranajeak baliatuz lore batzu mugiarazi ditugu. Gainera, biela bidakariekin txoria kabitik sartu eta atera egiten den mekanismoa gehitu dugu. Alde hau berdez margotu dugu, ingurumen garbi baten itxura emanez. Lan honen bidez, arazo honek oraindik konponbidea duela erakutsi nahi dugu, baina horretarako denok egin behar dugu zerbait. Energia iturri berriztagarriak erabili eta denon artean mundu hobea eraiki dezagun.